Agurrik beroena pilota zaleok, Oiartzungo Madalen Soro pilota lekutik. Orain 2 urte hemen izan ginen ados pilotaren binakako txapelketarekin, azetzen hemen txapelketako partidarik izan, aurten maila banatako partida batekin etorri gara gaur. Martxoaren 13arekin ona, lehen da biztiko partida promozio mailakoa izango da, promozio mailako ligaskaren azken aurreko partida zuzen ere, eta bigarrena berriz maila nagusikoa lehen da bizi bigarren mailako honetan, Uxue Gomezek eta Janire Sotilek jokatuko dute Gorriz eta aurre Alize Sagarduik eta Ainitze Etxeberriak egingo diete Urdinez, eta bigarren mailako partida amaituta aterako dira kantxara lehen mailako lau pilotariak. Hain zuzen ere, kartelean dituzuenak Gorriz Iturriaga eta Orbegozo hariko dira, eta Urdinez Maite Ruiz de Larramendi Mujika eta Olatz Ruiz de Larramendi. Lau bikote, finalardietan hariko diren lau bikoteak lehengo astean erabakiz diren, oraindik hurrenkera erabakitzeke dago, sailkapenean asteburu honetako 3 partidetako emaitzak kontuan harturik ikusiko dugu. Ze bikote den lehen da biziko postuan, zein bigarren, zein hirugarren eta zein laugarren, oraindik aldaketak izan baitaitezke sailkapenean, baina horiek gerorako utziko ditugu eta hasteko lehenik promozio mailakoa ikusiko dugu. Arruti eta Alberro dira sailkapen buru eta beraz finalean, bigarren mailako honetan lehen da biziko bikote sailkatuak zuzenean finalerako txartela eskuratuko baitu. 5 puntu dituzte eta 23 tantoko aberaxea. Bigarren dira Uxue Gomez eta Janire Sotil 2 punturekin eta 7ko aberaxarekin. Hirugarren berriz Iriarte eta Ernaga 2 punturekin eta -9ko aberaxarekin. Eta laugarren puntu batekin eta -21ko aberaxarekin. Gaurkoan hariko diren Alize Sagardui eta Ainitze Etxeberria, eta Sagarduik eta Etxeberriak garaipenaz gainera aurkariak oso tanto kopuru txikian uztea beharko lukete. Hirugarren postu hori erdiesteko aukera txoren bat izan dezaten, tanto aldea oso kontrako baitute euren interesetarako. Hortxe doaz, lau pilotariak kantxaren erdira Gorriz, Uxue Gomez eta Janire Sotil eta Urdinez, Alize Sagardui eta Ainitze Etxeberria, erdian Gipuzkoako Pilota Federazioko Peio Txantre epailea dutela, txapa gora jaurti du epaileak eta kolore urdina agertu duenez, Alize Sagardui goizuetarrak nafarrak izango du gaurko jaialdiari hasiera emateko ardura. Janire Sotilen eskuetan da pilota, oraintxe pasadio Alize Sagarduiri eta goizu eta rapa dator sake ateratzera. Eman dio hasiera gaurko promozio mailako partidari Sagarduiren sakeak, Sotilek jaso, botez jogatuko du irutik. Pilota ezker normala sartzeko Sagarduik, ongi atera du bertatik Janire Sotil beteluarrak, Ainitze Etxeberriak atzera, Sotilek jaso ezkerrez, eta berriz ere Ainitze sartuko da. Txokoan barrena luze ezkerrez, ezker paretatik atera du Uxue Gomezek, ezkerzea Rona indarrandian Alizek, Uxuek jaso, zabalera orain aire sartu da Uxue Gomez, txokoan deja da Alizek, eta tanto dotoria jokatu du goizuetarrak, eman behartzenean eman, eta aurkariak aurrealdean, aurkaria hobe esan da, mugiarazi behartzenean ere derki mugiarazi du, zabalean aurrena eta txokoan gero, lehen da bizi luze jarrita eta tantoa amaitu ahal izan duen jokaldiarekin gero, tejadarekin utzi du defentsarako baliabiderik gabe, aukerari gabe Uxue Gomez, eta bigarren tantoari ere lehen da bizikoaren gisa beretik ekin dio. Hasieratik sake gehizoa jarriz eta jokoan sartzeko aukera izan duenean sake bueltan pilotari abiadura handia ematen eta jokoan agintzen atzera Janire Sotilek lauterditik eskuinez eraman Ainitze Etxeberriak.
Uxue Gomezek atzera, bolea sartuko da berriz ere Alize Sagartui, ezkertzea Arrona, oraingoan Uxue, kontrakantxatik bildu Sagartuik, Sotilek jaso, eta Etxeberriak ere bildu, atzeran zetorri da. Sagartuik kantxaren erdira, atzera jo nahi izan du Sotilek, baina goiko koltsoira joan zaio, pilota apur bat gainean ere bazeukan eta ematera joan da, baina ez du kolpaketaren indarra behar bezala neurtu. 2 eta beraz, markagailuan Goizuetarra eta Lazkaotarra aurretik. Eta partidako 3. tantoa jokoan. Sotilek atzera, bat eta erditik, Lautard ingurura ezkerrez Etxeberriak jaso, Sotilek beste aukera bat, beste behin ere leku berera atzera, bostetik Etxeberriak ekarri, eta arriskua lekutu. Gomezek pilota atzean paratuta, berriz ere luze atzera, ide sartuko da orain Alize aurrelariari laguntzearen, doi, baina iriki da pilota hori frontisera, oraingoan berak ideki kantxaren erdi aldera. Janieri gainera etorri zaio, baina ondo ekartzea lortu du. Zabalean barrena jokaldia luze, Sagarduik, Gomezek jaso, urrundik dejada Etxeberriak, ezkerrez eramandu Uxue Gomezek, beste dejada bat txokoan Sagarduik, horretara iritsi da Janir Sotilek txokoan bertan utzi du, eta Sotilek zertxobait zabaleratu. Oraingoan atzera, atzelari nafarrak eta atzera ezazik, baita ezker hormara ere. Eta pilota hori erantzunik gabe geratu da, 1 eta 2. Markagailuan egin dute partidako aurreneko tantoa. Gomezek eta Sotilek eta zuzenean jo dute Peio Trantxe epailearen saskira. Beste material baten bila. Atera duzakea, Uxue Gomezek luza jarri du, 5 eta erditik Etxeberriak jaso, baina aukera izan dezake orain tanto egiteko Uxueko rematera joan da, baina eskuan esango nuke pilota apurtxo bat kateatu zaiola eta horregatik joan zaiola hain nabarmen kontrakantxara, bere lehen dabiztiko hankasartzea eta Sagartui Etxeberria bikotearen 3. tantoa. 3 eta 1 markagailuan beraz, eta berriz ere badator Goizuetako aurrelaria Alize Sagartui sake ateratzera. Gaizto jarri du ezker horman, Sotilek eraman eta berriz ere luze atzera, eta ezker hormara. Hau ere jaso du Larraundarrak jokaldi oraingoan txokoan, atzetik etorri da urrun xamarretik Janire, baina moldatu da jasotzeko, gero berriz ere ezker paretara Alizek eta aurreko pilotaka da biek ez bezalako eragina izan du. Eragin onuragarria bikote urdinarentzat. Alizek jarritako azken pilotaka da horrek, 3. lortu dute, 4. lortu dute barka. 3 tantoko zuloa zabaldurik beraz, Sagarduik eta Etxeberriak. Sake bueltan aire sartu nahi izan du Alizek, baina pilota erori egin zaio eta zein izan du eskuan behar bezala sartu hortxe duzue Goizuetarraren akatsa, 2. tantoa beraz pikote gorriarentzat eta berriz ere badoaz beste pilota baten bila. Eta berria dela adierazi die Janire Sotilek aurkariei, beraz orain arte erabili gabeko pilota bat izango dugu kantxean ondoko tantoa jokatzeko gutxienez.
Atera du sakea. Uxue Gomezek, Etxeberriak jaso. Itarditik Uxue atzera. Ezin sartu Alitza Sagarduik. Baina ongi luzatu du gero. Ainitz Etxeberriak baita. Janire Sotilek ere. Zabalera. Etxeberriak Gomezek bildu. Eta berriz ere aurrera etorri. Jokaldiarekin Sagarduik, mehatxurik egin ez ziezaion. Luze txokoan barrena orain. Gorputzera nahita Sagarduik Sotili. Eta urrundik pilota jaisten hasi. Eta beste behin ere Hankazulo handi xamarra. Goizuetarrak, etzen aukera txarra jokaldia egiteko. Zabalerako bidean zegoela kontuan hartuta aurkarietako bat. Uxue Gomez, aurlari arerioa. Bistadizoa zabalaldean jarria zuen eta jokaldiak gainean izan balitz. Ez ustean harrapatuko zukeen erabat, baina txapapean izan da eta beraz aurkariei eman die. Horrek beren 3. tantoa, 3 eta 4 eta horrengoan musika jartzen eta aurkariak nahieran dantzarazten. Uxue Gomez aritu da, ariketa agintemakila. Alize Sagarduik hartu eta 2 pilotak adatan tanto egitea lortu duen arte, lehendabizi txokoan behartu ditu aurkariak eta ondotik pilotak da luza jarri du atzean eta aurretik atzera egin behar izan du Arintxo Janire Sotilek eta Pumpa Lasterra alegin du da pilota hori eramaten ez du bere xederik lortu ordea. 5 eta 3. Berriz ere tanto biko zulua dute markagailuan Sagarduik eta Etxeberriak. Beste aukera garbi bat Goizuetarrak, ezker zeharrona frontisetik oso gertu. Aurreko pilotak da hori doido iritsi da frontisera. Txokoan bertan utzi dio pilota Gomezek Sagarduiri. Edo zertarako aukera izan du eta ez du barkatu, jokaldi egiteko abagunea eman diotela edarki baliatu nahi izan baitu. Sakea orain kantxaren erdira eta aurrekoa baino laburrago, aurkariak ez ustean harrapatu guran, ezker hormara ongi sartu du pilota Etxeberriak eta oraingoan atzera Gomezek lagunduko dio Sotili, luze. Lautik sartuko da Etxeberria. Gomez berriz ere atzera etorrita pilota luza jarri keinu ona Sagarduik. Ezkerroman sartu du Etxeberriak. Janire Sotilek eraman, ezkerre sartu da 3 erditik Alize. Eta gero atzera Uxue Gomezek. Ongi jaso du Etxeberriak. Eta berriz ere beste astinaldi luze bat Sotilek, Etxeberriak jaso. Atzera Gomezek. Hau ere ezkerroman sartzea lortu du. Ekarri, ezkerrez. Etxeberriak, luze, kantxaren herrialdera. Garrandiek gabe atzera Sagarduik eta baita Sotilek ere. Sagarduiri pilotaka da horren ostean sartzeko aukerarik azematearren. Luze. Sagardui jokozkan pautziguran. Uxue Gomez horrengoan eta baita kantonetan 3. elkarren segidan Sotilek. Ezkerroman sartu du pilota Gomezek, baina ezin izan du nahi adinako minik egin. Kexu zen gainera eskuarekin egindako keinu batek aditzera eman duenez eta gero urrundik berriz ere aurrez pasazaioanaren antzera. Jokaldi egiten egin du da 2 eta 4 den 2 terdi inguruan izango zituen oinak Alizek orantxe ikusiko dugunez eta horre ere urrundik 2 terdi ingurutik dejada egiten egin du da. Hau ere etzen bada aukera txarra, baina aurreko alegez txapapera joan zaio. Eta ala galdutako 2 pilota baditu. Elkarren oso antzandia izan dutenak, galdutako 2, bata moztera zioala eta bestea dejada egitera joan dela galdutakoak izan dira. Aipaturiko 2 pilota horiek. Eta berriz ere
Tanto bira urbildu zaizkie, Gatxaren ondorioz. Urdinak ez gorriak urdinei eta ezin diete. Azken tantootako bilakaera ikusirik bi tantokoa baino alde zabalagorik atera saiatzen ari dira eta jokoan gehiagotan agintzen ere bai orain arte ikusitakoak dioskunez, baina tantoaldea areagotzerik ez dute askorik lortu. Urrundik deja da Etxeberriak, gainean izan da. Ez da gainean izan, txapan izan da, gainean izan balitz. Tanto zateken geuk entzun gaioak jantzita ditugu eta ez dugu txapa hotx garbirik entzun. Arrisku handiko jokaldia zen, baina esaten ari nintzen ez, gainean izan balitz. Tanto izateko aukera handiak zeuzkakeena. 5 eta 6 markagailuan. Eta orain aurkarien handik are hurbilago tanto bakar batera. Berdintzeko aukera ikusiko dugu balia dezaketen edo berriz ere tanto biko zuloa zabaltzen dieten lortu dute. Markagailuan Gomezek eta Sotilek Sagarduirekin eta Etxeberriarekin bat egitea, seina markagailuan sake gaizto ezkerparetan. Uxue Gomezek jarri duena eta golpea tira arren ez din txapa gainerainoko beste indarreman Ainitzek. Ezker Ormandia jota sake hau jaso du Ainitzek eta piloteoan beste aukera garbi bat orain Uxuek ez du asmatu jokaldiarekin, urrundik beste jokaldi alegin bat Etxeberriak, elgarren segidan bigarrena Gomezek eta azken hori izan da. Jokaldi denetarik eraginkorrena 7 eta 6 aurretik jarri dira, tanto batez Gomez eta Sagardubi okerrezpa naiz, partidan lehen aldiz lortu dute markagailuan aurretik ipintzea. Atera du Gomezek, aurrekoa laburrago atera du, hau luze eta ezkerparetan sartua, eta orain dela tanto bi ateratako sakeak emandako emaitza berbera jaso dute orain ere Uxuek eta Janirek sakez zuzenean tantoa, eta bi tantoko zuloa euren alde markagailuan 8 eta 6. Ezker Ormaia handia jo du eta pilota horrek eramandu behar dira. Etxeberriak jaso, kantxaren erdira oraingoan Gomezek, txosta jo du Sagarduiren pilotaka da, oraingoan atzera luze, atzera eta Ezker Ormara ongi atera du bertatik, nola nahi ere. Janire Sotil beteluarrak luze, Etxeberriak luze eta Ezker Ormara hau ere jaso du. Atzelari Nafarrak, txoko barrena luze, gaizto doa, makurtuta eraman Sotilek, berari da gehien behartzen, azken pilotaka dotan bikote urdina, eta ez lanik egin gabe, baina lortu dute azkenean Janire Sotilek pilota bat eraman gabe uztea, txokoan barrena Alizek luza jarri duen azken ura, hain zuzen ere, 7 eta 8 murriztu dute diferentzia. Tanto bakar batera, Goizuetarrak eta Lazkaotarrak eta orain izango dute berriz ere markagailuan bat egiteko aukera. Ezker Ormara eta erantzuna arro baina balekoa izan dena. Beste behin ere luze eta atzera, hau ere Ezker Orman sartzera ziona askorik harrapatu ez badu ere. Gomezek atzera ez du ezer jakin nahi. Uxue Galizaren inguruan denok dakigulako oso bizia eta arrisku handikoa dela. Aurrean pilota garbirik ikusten baldin bazaio, Alize Sagardui partidu honetan erakutsi du horretarako abilezia berezkoa baduela, kontrakantxatik eraman
Oraingoan Goizuetarrak berak Uxue Gomezen bipareta, gainera etorri zaio pilota Etxeberriari, baina ekartzea lortu du. Atzera eta Zabalaldera. Sotile kontrakantxan oinak zituela bildu du pilota hori. Ainitza Etxeberriak eta gero beste Astinaldi luzu atatzera. Gomezek aurrera etorri da. Janire pilota arrotu eta Zabaleratu asmoz. Atzeraino irutardi laura. Etorri behar izan du Kaseik Alizek, baina pilota jaso du eta tantoak ikusten ariko zareten moduan jokoan jarraitzen du erabateko normaltasunez. Txokoan luze orain Alizek, bertaraino joan eta jaso Janirek, berriz ere toki berera aurreko baino zertxo bait laburrago alaz ere. Eta horrengoan Uxuerentzat aukera, Zabalera, baina ez du eskuan behar bezala sartu eta gero kantxaren erdialdetik txokora oso oinako zehatza egin du Alize Sagarduik, bitarditik sartu da eta hortxe duzu ez zeinan jokaldi eder zail bezain dotoria izan den Alize Sagarduiren azkena, bat egin dute markagailuan. 2-0 partziala aurkariei sarturik Alizek eta Ainitzek eta orain partzialari segida ematea izango dute helburu sake gaiztoa. Sotilek eraman ahal izan duena, Gomezek atzera. Alize airez sartu eta gero ezker orman sartuko du pilota hori Etxeberriak eta bertatik ezin atera, ezin bertatik kitatu. Janire Sotilek 9 eta 8 berriz ere aurretik dira markagailuan. Partidako hasierako tantoetan izan direnari jarraiki Sagardubi eta Etxeberria. Sakea luze orain Gainitzek, Sotilek eraman. Eta orain Gomez sartuko da. Irutarditik luze atzera. Atzera Sotilek, irutarditik, irutardira. Etxeberriak jaso, Gomezek aukera, urrundik sartuko da. Aldere eta atzera jotzea erabaki du. Hemen gorrien estrategia. Garbia eta Gardena baita, Alize ahalik eta gutxienetan sartadina ahalegintzea, baina Alizek pilotaka da oso gutxi behar du. Aurkari egin egiteko lehen da bizi txokoan, gero lehen da bizikoan atzean aurrez txokoan jarritako pilota horrek bide eman dio atzean jokoa kargatzeko, atzean jokoa kargatzea zelanda ezker orman ere sartu du pilota eta hori erantzunik gabe geratu da, 10 eta 8 beraz, Tontobiko zuloa zabaldu dute atzetik aurrerako bidea egin eta gero Sagarduik eta Etxeberriak markagailuan, atzean Sagarduik azkena 3. izan du, egindako 3. atzean, eta 3 hori ez gain beste 2 ere baditu dejadaz eginak, pilota 2 galdu ditu, Gomezek ere 2 egindako ditu, 2 alabiak sakez lortuak, Sotilek 1 egin du atzean, eta Ark ere 1 galdu du, eta Etxeberriak bakarra du egindakoa, moztuta, galdurik ez du, orain arte, eta ikusiko zenuten legez eskatu dute lehendabiziko etenaldia. Gomezek eta Sotilek gauzak oso tanto eta minutu gutxiren buruan alderantzekatu zaizkielako. Orain urrengo 8 eta 7 aurretik izan dira, 8 eta 6 ere bai, baina zortzinako berdinketaz geroztiko 3 tantoak, zortzinakoa 9 eta 8 eta 10 eta 8 segidan egin dizkiete Sagarduik eta Etxeberriak, eta bolada hori etenaian jo dute aulkira, ikusiko dugu eteteko gai diren edota tanto aldea are zabalagoa den Sagardui eta Etxeberriaren alde. Pilotak eta gutxitan
Hoi bezalako joko oldarkorra erakutsirik. Sagarduik amaitu du tantoa. Dejabaz. Bigarren kuadro ingurutik egindako jokaldi Politorrekin 11-8 eta iritsi dira Lanardietara. 22 minutu eskasean. Sakea geizto du ezkerparetara eta ez du harraposturik izango. 12-8 eta bizkanaka tantoari lotuz badoazkie. Markagailuan aurkariei tanto aldea zabaldu besterik ezbaitu egin azken minutuotan Alize eta Ainitze. Atera du Sakea. Sagarduik etzen erraza, baina atera du ezker hormatik. Sotilek, urrundik jaitsi. Sotilek eraman. Eta berriz ere luze atzera. Alize Sagarduik. Atzera. Goizu betarrak. Sotilek jaso eta pilota arrotzearen laguntzarekin kendu. Ezin sartu Gomezek. Oraingo berak sartu behar izan du, beste aukera garbi bat Sagardu direntzat, urrundik deja da. Alakoxe beste batekin erantzun gura izan dio Sotilek, baina ezin izan du 13-8 beraz. Sagardu eta Etxeberria aurretik eta gaurko partidan sarrerakoan ere adierazi dizuegu. Garaipena ez ezik laugarren direnek. Sagarduik eta Etxeberriak alegia tanto alde zabala lortu beharko lukete. Hirugarren postu hori erdietxia izateko. Ez dakit zenbatekoa beharko luketen. Baina urrigabazteak ere ez dakit ziurtatuko lieken. Tanto aldea oso zabala izan ezean hirugarren postu hori eta ikusten ari gara. Hori izango dutela gogoan. Oldarkorrari jokatzen eta gainera aurkariak etxitzen ere bai. Orain arrotzera joan den hartan pilotak gora bidali baitu Janire Sotilek 14-8 eta berriz ere Sakera dator Sagardui. Sakea luze ezker horma harrapatu gabe oraingoan. Gomezek atzera. Atzera berriz ere Zizurtarrak, Zizurko aurrelariak eta aukera garbia orain. Berriz ere bien dartera luze ezker horma sartu du eta eraman sozaia izan arren. Ainizek eta gero hortxe duzue Gomezen hanka sartzea, ezker horman asko sartu da Etxeberriaren erantzuna eta ezin izan du behar bezala jotzerik ere ez du izan. Ez ongi ez gaizki hainbeste arrimatu zaio ezker hormara. Non ez duen pilota jotzeko aukerarik ere izan Gomezek eta gero garrasi bat ere bota du. Etxitzen ari den seinale. Gauzak ongi ateratzen ari etzaizkielako eta normala da. Aurkariak tanto zabala lortu dutenean ala egotea. Nola nahi ere ikusten dugu Grinatxu jarraituko duela hemendik aurrera. Berez da joko oldarkorreko pilotaria eta gogotik ahaleginduko da bukaera arte azken tantonetan izan ditu. Jokaldirako aukera Franko eta azken honetan ezkerzear Dotore eta luze honetan lortu du Pagotxa, lortu dute Gomezek eta Sotilek beren 9. tantoa eta orain Sakeari eusten asmatu behar. Eta aldela tantu da luzetxo bat egin aurkariei
aurkariak dituzten 15 tanto horietara gerturatzeko. Gomezek txokoan jokaldia, aurkari bietako baten helmenean ez da izan. Pilota hori, behadaz, zizurtarrak lortu dago lehen da biziko tantoa. Eta orotara, gorrien 10garrena, 10 eta 15 markagailuan. Eta bitantoko partziala egin dute segidan Gomezek eta Sotilek. Berriz ere, zizurko aurrelariak aterako du sakea. Luze, airaz sartu nahi izan du Sagarduik, Etxeberriari lagundu nahian, baina ez du pilota hori eskuan behar bezala sartu, 11 eta 15. Estimantu bat jokoan da, Santilek atzera. Ez da handiegilek harrapatu gabe ordea, eta horrengoan luze. Eta hau ere, ez da askorik harrapatu gabe, luze, ezker Romara. Eta bizi, hori bezala abiadurarekin Gomezek, txokoan ere abiadura handian jarri du pilota luze, zabalean gero ere bai, eta horrengoan dejada Zabaletik zabalera egin du, gaizto bildu du, txosta joarazi duelako pilota horrek. Txosta joarazi diolako pilota horri Alizek, eta orain izan dute aukera agintzera pasatzeko, baina ez dute baliatzerik izan eta arrotzera zioala goiko txapara joan zaio pilota. Janire Sotili 16 eta 11. Bai, 16 nahigo dute. Urfinen marka gailura 15 zituzten eta horrein gutxi arte, baina ohartu dira, akatsaz, epailea bera joan zaiolako marka gailuaren ardura duenari horren berri ematera. Beste tanto bat jokoan Sagarduik sartzerik ez. Aurreko pilotan eta ez da honetan ere luze ezker Romara. Sotilek, Gomezek aukera garbi izan dezake, txokoan jokaldia, ezkerrez jaso. Alizek, Gomezi asko sartu zaio pilota hori ezker Roma, baina jaso du, zabalean jokaldia orain eta bigarren bote egin ostean jo du. Hain hitzek beraz, 12garrena. Gorrientzat 12 eta 16 eta hausi izan du. Uxue Gomezek dejadaz egindako bigarren tantoa. Eta ez dira, urdinen gandik aparte, lau tantora. Baina arriskua izan lezake partidak. Boladaka doala esan liteke. Partida hasieran nabarmenago izan direlako agintzen. Eta aurkariak nahieran ibiltzen ere bai. Urdinek, gero aurrera partida pixkanaka aurrera joan ala neurketan sartzea lortu dute. Gomezek eta Sotilek eta asko aurreratu zaizkie partidaren lehen erdiko lehen zatian aurkariei. Bigarren erdian ere asko gerturatu zaizkie, baina orain ez dute lautantoko aldea txikiagotzerik izan. Dejadaz 17garrena lortu baitu. Bikote urdinarentzat, Alizte Sagarduik 17 eta 12 eta berriz ere sakea izango du eskura. Aurrelari Goizuetarrak.
Sake gaiztoa, ezkerrez Sotilek jaso. Ez jokatuko du Sagarduik atzera luze. Eta hau ere ezker hormara. Ez aurreko baino asko zobea. Erantzunik ez du izan pilota horrek. 18. alortu dute berat. Sagarduik eta Etxeberriak 18 eta 12. Eta 4 tantora garaipena. Eta txapelketako bigarren puntua luketena. Urdinek txapelketan bizirik jarraitzeko derrigor nahita nahi ez lortu beharko luketena. Eta gaurko puntua eskuratzeaz gain beste aldagai bat ere hartu beharko dute kontuan. Oso kontuan ere tanto aldea izan ere 3. direnekiko tanto askoko desabantaia dakarte. Sagarduik eta Etxeberriak ondorioz ez dute eginkizun xamurra finalerdietarako sailkatzea, baina horretarako bete beharreko aurreneko baldintza betezetik 3 tantora besterik ez da. 19 eta 12, 19. sakez lortu du Alize Sagarduik urdinentzat eta bigarrenez aulkira etortzea deliberatu dute Sotilek eta Gomezek. Uste dut Janire Sotil izan dela Peio Trantxe Gipuzkoako Pilota Federazioko epaileari etenaldi eskaera egin diona, berak hartu du bikotearen erantzukizuna orain partida geratzerako garaian, eta botillero biak hurbildu zaizkie aurkira 4 pilotariei. Dinamika zelan edo alan aldatu eta tanto bolada bat lortzearekin batera, tanto bolada bat egitearekin batera partidan berriz ere sartzea izango da Sotilen eta Gomezen helburua, eta hori izango zen noski etenaldia eskatzearen arrazoi nagusienetariko bat. Ea eraginik duen edota 19-tik 22-erako bidea, 19-garrenetik 22-garrenerako bidea harin egiten duten Sagarduik eta Etxeberriak aurkariei tantorik egiteko aukerarik eman gabe. Gomeztek oraintxe izan dezak aukera garbia luze atzera, ezin pasa Sagardui ordea sotamanoz erantzun duelako aurrelari nafarrak berak, gero bien tartera ongi bildu du. Atzera orain luze eta bizi indar handian Alizek doido iritsi da Janiren pilota hori frontisera, bien tartera bildu gero, eta aurre aldetik atze aldera pauso zenbait eman behar izan ditu Uxue Gomezek, aurrelari gorriak, baina iristeko modurik ez du izan bien tartera jotzen diren pilota horiek hori egitea dakarte berekin. Bietariko baten helmenean ere ez jartzea izaten da bien tartera jarritako pilotek pilotariei ematen dien aukera nabarmenenetako bat, eta ongi jarriek zalantzak ere sortzen dituzte. Sagarduiren azkenak sortuko zizkien bezala 21 ere egin dute sakez. Urdinek frontis ardira ateratako sake batekin egin zuzen ere, eta hauxe izango da Goizu eta Arranen azken sakea. Zalen txalo artean joan da sake ateratzera Sagardui, ezker horman sartu du Sotilek eramatea lortu duen arrengalengoan berak atzeratu, Zabalera Etxeberriak, Gomezek ere luze atzeratu, Sagardui sarretze din. Etxeberriak Uxu eragotzi. Eta Sotilek atzeratu. Etxeberriak jaso eta baztertu. Sotilek ekarri, baina aukera garbia izango du oraingoan min egiteko. Alizek ez du gozatu, frontis erdian utzi du pilota Gomezek, txokoan jokaldia Sagarduik atzera oraingoan. Alizek luze, are atzerago eta are arroago Sotilek. Ezker horman sartu ezin ordea. Gomezek
Unpagoran ireki, Ormabikoa Ainitzek, atzera Uxue Gomezek, atzetik eraman Sagarduik, txokoan deja da Gomezek, baina ez da txapagainera iritsi, 22 eta 12, garaipena lortu dute. Alizek eta Ainitzek beharrezkoa zutena, eta orain eragiketa matematikoak egin beharko ditugu. Hirugarren bikotearekiko tartea zein den jakiteko, baina eure iztegokiena egin dute gutxienik, sailkatzea behar bada euren esku egongo ez den arren. Likaska bigarren mailan, lehen mailan legez etzi amaituko da beran, berako eztegara pilotalekuak hartuko duen jaialdian. Partida bakar horren faltan kontuak zartan ditugun esaten ere ale eginduko gara gero. Posible baldin bagenu eta bestela bihar emango genizueke horren berri. Igandeko jaialdiaren atarian kontuak zar nola diren jakiteko aukera izan dezazuen. Bigarren partidan maila nagusiko neurketan sartu aurretik partida honek utzi dizkigun zenbakiak errepasatuko ditugu. Uxue Gomezek 6 tanto egin ditu, 3 sakez, 2 dejadaz eta beste bat zabalduta ere bai, 2 pilota galdu ditu. Sotilek bakarra egin du atzean eta 3 pilota galdu ditu, eta oro har lauren artean zamatuen eta behar da deserosoen ere ibilidena bere izango zen, Janire bere izango zen. Alize izan da laukotean tantori gehien egin eta horrez gain baita gehien nabarmendu den pilotaria ere, dejadaz 5 egin ditu, atzean beste 4 eta bana sakez eta pilota bien tartean jarrita, orotara 11 beraz, egindako erdiak Alizek lortu ditu jokaldiei esker eta 3 pilota galdu ditu Goizuetarrak, eta Ainitzek pilotarik ez du galdu, Alizeri asko lagundu dio eta tanto bat ere egin du moztuta lorturikoa hain justu, eta azken emaitza 22 eta 12koa izan da Goizuetarraren eta Lazkaotarraren alde, eta hori guztia 36 minutu eta 51 segundoan gertatu da. Eta jarraian Madalen Soroko bigarren partidan sartuko gara, maila nagusiko partidan, eta bertan pantailan berehala erakutsiko dizuegun moduan Gorriz Jere Iturriagak eta Oian Orbegozok jokatuko dute batetik, eta urdinez Maite Ruiz de Larramendi Mujikak eta Olatz Ruiz de Larramendik Izteba Iloek egingo diete aurre. Badakigu bikote bi hauek finalerdietan lekua ziurtatua dutela, oraindik jakiteke eta erabakitzeke dago bikote bakoitzaren kokagunea zein den. Gaurko partidaren atarian lider dira, baina bihar lidertza erabakiko duen partidaren atarian lider izaten jarraitzeko aukera dutelarik edota baita lehen postu hori galtzeko arriskuarekin Iturriaga eta Orbegozo, eta 4. dira. Mujika eta Ruiz de Larramendi hortxe duzu esaitapena, esaten ari nintzena zenbakitan ikusteak mesede egingo bailizueke neure ahozko esplikapenak hobekixeago uler daitezkeelakoan. Lider dira esan bezala 7 partida jokatu eta 63 puntuko aberasarekin Iturriaga eta Orbegozo. Puntu kopuru bera dute Barrokalek eta Perezek, baina bihar jokatu behar dute Bergaran Maik eta Alejandrak hain zuzen gaurko bikote gorriaren Iturriagaren eta Orbegozoren kontra. 3. dira 5 punturekin eta -9ko aberasarekin Oskoz eta Arrastia, eta lauren artean egoerarik onena tanto aldeari begira behintzat eurek dutela esan liteke, 3. eta 4. postuetarako leian bereziki, eta 4. Mujika eta Ruiz de Larramendi Mujika eta Ruiz de Larramendi, Izteba Ilobak, Maite eta Olatz 3. izateko aukeraren bat balukete, baina eurek ere gaur lehen partidan Ainitzek eta Alizek lortutakoa erdietxi beharko dukete, aurkariak tanto kopuru txikian utzi. Eta gainera bihar Bergaran izango den jaialdian Oskozek eta Arrastiak
Tanto kopuru txikia lortzeak ere Eliek kalterik egingo. Mesede baizik eta are galduta. Bi arreurek galduta eta gaur bikote urdinak puntua lortuta izan lezakete aukeratxoren bat laugarren postutik hirugarrenera egiteko. Baina sailkapena bigarren mailan bezala lehen mailan ere igandean erabakiko da eta orduan jakingo dugu. Datorren astean Gipuzkoako Goierrin urren ez urren zapatuan Beasainen eta Domekan Legazpen jokatuko diren finalerdiak nola geratuko diren, finalerdietako gurutzaketak nola geratuko diren igande eguerdian jakinko dugu berako jaialdiaren ondoren eta baita bigarren mailako finalerdi bakarrura ere lehen bikoteak zuzenean lortuko baitu finalerako txartela eta bigarren eta hirugarren geratutako bikoteak izango dutelako finalerdia jokatzeko aukera eta hori okerrezpa naiz bihar zortze izango da Beasaingo Antzizar kiroldegian. Lehen mailako lehen finalerdiarekin batera. Kontu horiek guztiak alere dagozkigunerako utziko ditugu. Igande eguerdian lasaiago eta gauzak zehatz-mehatz esateko moduan izango gara eta hobe ordurako uztea. Ez denez orain bazterrak eta ikusentzule zaituztegunak nahasten-hastea baino eta orain beraz beste lanik ezean bigarren partida hau hasi zain geratuko gara pilotariei berotzeko tartea utzita gorriz esan bezala Iturriaga eta Orbegoz bariko dira urdinez azken asteotan beti gora joko mailan eta kantxan erakusten ari diren sentsazioek erakusten eta berresten dutenez Maite Ruiz de Larramendi Mujika eta Olatz Ruiz de Larramendi partida gogorra izatea espero dugu. Ea pilotariek maila polita ematen duten eta bertara etorritako zaleak ez ezik, etxetik emankizuna jarraitzen ari zaretenak ere gozatzeko moduan izaten zareten ezkinetek eta kexu izango partidak horretarako bide emango balu. Berehala gara beraz, Oiartzungo Madalen Soro pilotalekuko bigarren partidarekin, oraintxe arte.
Azken pilotaka da, atera ezaten eskatu die. Peio Trantxe epaileak lau pilotariei, eta azken aiotzearekin batera hasteko prest dira. Aurrean jarri dira Jera eta Oiana, erdian epailea kokatu da eta atzetik hortxe doaz, Maite eta Olatz. Etorritako zaleari biosala egitera, txapagora epaileak, azte kolorea agertzen duen. Ikusiko dugu ba, zein aldetara ezaten den, gorri edo urdin den. Urdin, eraz Maite Ruiz de Larramendik. Lehen da biziko sakea. Bigarren partida honetan, aurrean asterik aste partidaz partida ikusten ari gara konfiantzan nabarmen ari dela gora egiten eta ez diola beldur askorik. Aurrean jokoan asteari eta ez da horrek berekin dakarren jokaldiak egiteari ere. Eta ja ba, zertan ditugun kontuak. Atera duzakea Maitek eta eman zaio beraz, hasiera Oiartzungo jaialdiko bigarren partidari. Olatzek luze-luze, irutarditik, irutardira. Lautarditik Oianak ezkerroman sartu du, Olatzek eraman. Jerak atzera luze-luze, bitarditik lautardira, gaizto doa ezkerpatetara, baina bertatik edarki atera du Olatzek. Zabal aldera orain, batera eta bestera Olatzi bilarazteko. Gaizki joa Oianak, doi izan dena frontisean eta Maitek ekartzerik izan ez duena. Zorte pixo baten laguntzarekin. Tantoa. Gorri, bat eta huts beraz, Iturriaga eta Orbegozu aurretik eta beste pilota baten bila doaz. Epailean esaskira orain. Pilota bizixiago baten alde ingo zuten seguruenik. Leitzarrak eta Azpeitiarrak eta bie esan die aurkariei Iturriagak beraz bizen bakiduna. Izango dugu kantxan gutxienez ondorengo tanto hau jokatzeko. Erdi-erdikoa, Jerak labur geratu zaio, espero baino laburrago behintzat geratu zaio pilota hori Olatzi, baina jaso du, atzetik egin behar izan du lan hau ere ekartzea lortu duen arren, bien tartera luze eta Maite behartu asmoz, Maita bertara joa Oianak, ezkerromara gero luze-luze atzera Iturriagak, Olatzek jaso, pilota jaitsi Jerak, Maitek eraman eta Oianak atzeratu. Lautarditik Olatzek jaso eta Iturriaga bere tokitik atzerarazi. Zartxo bait, berriz ere Leitzarrak joko du, atzera luze-luze, bitarditik, irutardi Laura. Fronti sartikoa. Askorik arrotu gabe Olatzek, Oianak ere fronti sartian utzi du. Gutxi asko eta bainkoan luze-luze eta atzera. Ongi jaso du Olatzek. Bertatik ateratzeko eskatu baitio Izeko Kilobari, oraingoan Maitek aukera garbia izan dezake, atzera ez da ausartu jokaldirik egitera, bote txikia egin dio pilota horrek Oianari, bolea zeman egin dio, eman oidion gizan Maitek. Iturriagak kontrapausoan harrapatu du Maite eta Ormabikoarekin ez du barkatu. Bi eta huts, hor sodaman sartu da Oianaren bipareta hori eramatera Maite eta gero txokorako pauso emana zuen Jera Ormabikoa egiten hasterako eta batetik bestera Txokotik Zabalera abiatzeko erreakzionatzeko tarterik ez. Zeulatearrak elkarren segidan bigarrena beraz, bi eta huts Iturriagak eta Orbegozok. Eta Iturriaga dator sake ateratzera. Txokoan barrena Luzaierak, Olatzek eraman ez di sartu orain eta edarki atzeratu gero. Jeraren keinu edarki baliatuta Oianak, fronti sartira orain boleda sartu da Maite, eman egin dio orain ere eta pilota ezkerroma sartu, keinu ona
Hilo bat baliazan, eta baita aukera zukutu ere, lauterditik, Olazek frontisar dira. Atzera Iturriagak, ez din sartu Maitek. Olazek jaso bai, baina biltzerik ez, 3 eta huts. Jerak aterako du ondorengo sakea. Partidako lehen da bizeko Maitek atera du, horretik aurreko denak. Tantoak egiteak ematen duen aldetxoarekin. Jerari agokitu zaizkio, sake txarra egin du, baina sake bueltan ederki zuzendu du. Pilotari bote txiki egin izanak sortu dion eragozpentsoa, hortxe duzue sake bueltan. Kantxaren ardian egindako jokaldia, Luzta jarri du moztuta, baina Luzta jartzeaz gain abiadurarekin ere ibili du pilota, eta ez die aukerarik eman aurkariei ara iristeko, 4 eta huts. Eta lehen bailen tanto egin beharko lukete. Maitek eta Olatzek, gorrien bolada geldiarazi nahi baldin badute behintzat. Iturriagak atzera dator pauso zenbait Maite, Ilobari Olatzi laguntze erren. Ez du behar bezala jo Oianak, Olatzek eraman. Oianak atzera, eman egin dio. Baina baita edarki jaso Olatzek ere. Bien tartera Azpeiti Arragaire sartu da Azpitiko jarreran. Maite, orain ere aire, zabaletik zabalera, boleaz tanto amaitzera joan da. Jerak lurretik eraman, eta pilota gaiztotu aurkariei. Defentsatik erasora pasa ostean, erabat defentsako zen pilota batetik tanto lortzeko. 5 eta huts ez da oso ohiko hau, baina horrek tantoa eman die Iturriagari eta Orbegoz hori, eta beste zenbait partidatan esandakoak ere balio digu. Gaurko zenbat lan egin behar den eta zenbat lan on egin behar den, lana egite hutsa ez baita aski. Iturriagari eta Orbegoz hori tantoa sartzeko, oso bigote zurruna eta sendoa dira, eta pilota bakar bat ere ez dute galduntzat ematen, naiz eta jasotzeko biziki zailak izan, eta horrek askotan saria ere eman dieza joke pilotariari. Azken tanto honetan Iturriagari eta Orbegoz hori jokatzen jarraitzeak eta sufritzen jakiteak eman die legez. 5 eta huts, beraz aurretik gorriak, baina agintzen tanto guztian zehar izte baioak izan ditugu, eta bereziki aurrelaria Maite, eta azkenean atzean aurkariei lan egin arazi ostean lortu dute euren lehen da bizikoa 1 eta 5. Maite dator sake ateratzera, luze jarri du. Jerak sartzeko aukerarik izan ez ezan, Oianak jaso eta Maite pasa gainera. Bolea luzea du, baina arrotzeak eman dio. Maiteri sartzeko aukera kentzeko modua. Atzera dator orain, Eulateko pilotari veteranoa, eta pilota atzean jarri du, ez oso atzean ere, baina lusatzeko nahiko izan da hori. Bien tartera Jerak, Maiteak eraman, keinu Jerak, goxo jokaldi egitera jo du. Bien tartera Orroianak, oraingoan ongi zabaldu hanketara, Maitek lanak izan zitzan defentsan, atzera
luze eta indar handian Jerak, Olatzek eraman eta gero lautik atzeratu Oianak, bolea sartu da Maite, bertaraino joan eta ongi atzeratu Oianak, Maitek ekarri, Ormabikoa asko zabaleratuko dena Jerak, bildu du balere. Maitek bien tartera gaizto, ezkerrez zeraman Olatzek, txokoan dejada orain hartara ere iritsiko da, iritsi eta atzeratu. Maitek, jokaldia nahita, gaizto zioak elako eta gero Punpalaster zabaltzen hasi da botearen ondotik Maite, eta ez du asmatzerik izan, pilota hori errepikapenean ikusten ari garen ikusi dugun moduan, kontrakantxara joan zaio eta. 6-1, beraz, tantoa Iturriagak eta Orbegozok egin dute, asko sufritu ostean lortu dute ere, eta berriz ere beste pilota bat atera nahian dira, agidanez. Eta uste dut ez dela, hemendik aurrera pilota berririk izango, berri lau esan die orain. Jerak aurkariei, lau zenbaki duna beraz, aurrez biarekin aritu dira, oraingoan. Artean, erabili gabea, probatu gabea den bat, kantxan jokoan probatu gabea den bat, beroketarik eta egiten ari zirela hartuko zituzten ondo gogoan pilota bakoitzaren berezko ezaugarriak, baina jokoan tanto honetan abiatu da lau zenbakidun pilotaren jarduna. Sake bueltan boleaz Maitek ezker hormada sartu duen pilota horrek gaiztotzeko bidea egin du azkenerako eta Jerari pilota txapapera joan zaio, hartara bigarrena lortu dute Ruiz de Larramendi Izeba Ilobek eta orain sakea izango du eskura Maitek. Atzera berriz ere, Mondixar dira, luze, arroago. Erantzun dio pilota horri Orbegozok. Aira sartu da Maite, eta ezkerrona sartu. Orbegozok ireki baina gehiagitxoz. 6 eta 3 eta 6 barka. 3 eta 6 eta berriz ere beste hankazulo bat. Gorriek, Oianak egindako lehen da biziko akatsa. Hain justu. Atera du Maitek ondorengo sakea luze. Frondixar dira. Bote handia egin du pilota horrek. Eta apur bat gainera ere etorri zaio Oianari eta gero bolea luzea. Ezker horma baliatu guran eta bietako inor iritsetze den jartzeko aina izan da oso urrun baitzen sakea bereiz izan baita arroa Oiana eta atzetik aurrera ainarin etortzeko astirik ez dio eman. Maitek bolea indarrandian eskuan sartu izanak eta horrengoan sakea zabalera atera du. Oianak esku altxa ere egin du, hiruko arrastoa gainditu gabe utzi duen jakinara ziguran epaileari, baina gero biziki postura zailean sartu du, eirez pilota hori eta Maitek bezala eman egin dio, berak ere aurkariei iristeko aukerarik ez emateko helburuarekin eta lortu du bere egintza gauzatzea. 7 eta 4. Markagailuan 3 tantoz aurretik dira. Iturriaga eta Orbegozo. Pilota gaizto moztu, txostegin dio pilota gainera. Orbegozo hori atzera Iturriagak. Iturriagak atzera luze. Eramateko eskatu dio. Izeko Kilobari baita gazteak bederanoaren esana bete ere. Atzera Orbegozok, ezin sartu Maitek. Luze, eta arro. Erari sartzeko aukerarik ez emateko Olatzek. Eraman hori ere esan dio Maitek, baina hau frontixera iritsi barik geratuko da. 7 eta 4, 8 eta 4 barka
Ezker horman sartu du Iturriagak azken hau eta halakoak eraman hori ditu olatzek, honakoa jasotzerik ez du izan ordea. Lautandoko zuloa markagailuan Iturriagak eta Orbegozok. Aira sartu da Maite. Erakatzera. Eta baita olatzek ere. Iturriagak ez Orbegozok ireki. Maitek zabaleratu eta Jera bere tokitik atzerarazi. Luze gero. Atzera etorri beharko du. Hainbat pauso Oianak, kontrakantxatik bildu. Maitek eta Arin etorri aurrera. Jokaldiak dakarken mehatxua saiestearen. Defentsa lanetan ari behar izango balu. Horretako prest dagoela aurkariei jakin jarazteko, adierazteko. Aukera garbia Jerak, jokaldirik ezin egin ezkerparetak horretarako aukerarik ez diolako laga. Elkarren segidan Pipilota arro eta gero bien tartera txokoan barrena luze. Aurrekoetan bezala indar handian, oraingoan ere ongi jaitsi du eta bizi. Maitek jaso, Oianak zabaleratu ies egindakoa. Ustez eta azkenean eramaterik ez Maitek. Eta ies egindako ez, hori naite egindakoa. Izango zela uste dut errepikapenean garbiago ikusi dugu eta horretaraxe joango zen Azpeitierra. Eta baita edarki bete ere. Buruan zuen asmoa. 9 eta 4 beraz, tanto gogorra izan da, baina azken tantoak luze xamarrak izaten ari baldin badira ere inorkeztu partida eten nahi oraingoz. Eta beraz jokoan jarraitzea erabaki dute, sakez. Gorrien 10garrena. Jerak lortua, Maite boleaz sartu eta pilotari gorako beste indarrik azpaitu eman eta orain bai seitandoko zuloa zabaltzearekin batera etenaldia eskatu diete Maitek eta Olatzek Peio Trantxe epaileari. Ikusiko dugu aulkitik altxa ostean zertan ditugun kontuak. Berriz ere kantxara etorri dira. Lau pilotariak jokoak jarrai dezan. Jeraren eskuetan da pilota. Berari dagokiolako ondoren gozake ateratzea. Atera duzakea, bolea zerantzun dio Maitek. Botez Jerak azken nahi bezala arrotu. Ezker hormak eta frontistak bat egiten duten Koskan jo baitu eta gero Ormabikoak ez du frontisik jo. Ezker horma jo ostean Azpiko lasteirara joan delako zuzenean. Errepikapenak Garbiro erakutsi digun moduan. 5 eta 10. Benga Olatz esan dio Maitek Ilobari. Sake ateratzera etorri aurretik.
Futboleko baloi bat ere etorri zaigu kantxara, Arramaietatik, hartatik kendu Peio Trantxek eta berriz ere jokaleku Aliberre eta badator sakera. Mujika. Ez dio askorik eman, azken bole horri ongi zabaldu du Iturriagak, Maitek bildu. Horbe gozokatzera. Urrundik naita jaitsi Olatzek eta baita jaiste azgainera ezker horman sartu ere tantoa lortzeko. 6 eta 10 hortxe duzue Olatzek egindako lehen da biziko tantoa, naita jaitsitako pilota. Eta torsakena Maite, berriz ere, luze, jarri du. Azkar horren handiegirik harrapatu gabe, eman egin dio erantzunean. Laura Arteatzere baitu Maite, Oianak, atzera Azpeitiarrak, bolea sartu da, Eulatearra berezkoa duen jaidura horretan eta gero hanketara gainera etorri zaio zertxo bait pilota hori Olatzi eta jasotzerik ez du izan, 11 eta 5, 11 eta 6 barka iritsi dira langradietara. Iturriaga eta Orbegozo. Eta beste horren beste egin behar. Garaipena eta puntu erdiesteko txapelketako 8. lukete eta lidertza finkatzeko aukera emango lieke horrek. Ordu gutxirako izan daitekeen arren bihar izango baitute lidertza erabakiko duen partida jokoan bigarrenen kontra Maili Barrokalen eta Alejandra Perezen kontra eta aurkariei dagokienez berriz eurek gaur amaituko dute ligaxka. Biarretzitan ez dutelako partidarik jokatu beharrik eta gaur sarreran esan bezala aurkariak ahalik eta tanto kopuru txikian uztea, ahalik eta tanto kopururik txikienean uztea hobe. 3. postu hori erdietxi nahi baldin badute, naiz eta gauzak lau bikoteen artean eurek dituzten gaitzen. 3. direnek, Leire Oskozek eta Amaia Arrastiak, tanto alde zabal xamarra ateratzen dietelako aberasari begira behintzat. Eta eurek bihar ligaxkako azkena jokatu behar dutelako Bergaran, Maitek eta Olatzek ez bezala. Jokaldi egiten saiatu da orain jera, baina txapapera joan zaio Bejada alegina aukera ona zuen etzen garaitxarreko jokaldia izango eta gainean izan balitz atzedik aurrera Zezorren Olatzi lanak emango zizkioken makurtu beharrean zatekeelako jasoko baldin bazuen, baina hori egiteko beharrik ez du izan txapapean izateak eman dielako saria 7. tantoa Ruiz de Larramenditarrei eta berriz ere sake hartu du lauretan betera noena denak Maitek zabaldean jokaldia orain bien tartera bizi eta abiadura handian jerak iritsi da Olatzen pilotaka da frontisera zabalera naita jera behartu nahian Maitek atzera orain Sotamanoz ezin pasa Oiana, Sotamano sartu delako atzelari Azpeitiarra, oraingoan berak eman dio eta pilota ezker horman sartu ere bai Olatzek ekarri, baina Jerarentzat aukera garbia izan daiteke, hau ez da usartu jokaldirik egiten, atzera luze, eman dadu hau ere Olatzek jaso, baina ezin Jerari sartzeko aukerarik kendu beste behin ere atzera orain arrotu Olatzek askorik ematerik izan ezpadio ere pilota horri eta erdibidean geratu da pilota hartatik eta gero kolpea tiratzera joan denean indar nahikorik ez dio eman eta horren ondorioz geratu da txapan pilota hori erabeti 12 eta 7 markagailuan lehen ere 5 tantoren azenaldea eta orain ere lortu dute aurrez izan duten tanto alde berbera ostera ere markagailura
igo araztea. Iturriaga sakera. Atera du. Maite gerantzun dio Sotamanoz, Iobari pixka bat kentzearen, Zama arintzearen eta gero bien tartera oianak eta Olatzek atzetik azkarra biatu behar izan du, azkarra biatu da, pilotatik gertu egon ere bai, baina jotzeko aukerari gaztu izan, pilota bere oinak baino azkarrago zioalako, 13-7, bosteko ez ezik, 6 tantorena ere bada aldea. Eta pixkanaka, tantoari lotuz, ari dira aldea handiagotzen Iturriaga eta Orbegozo. Eta egoera pixka bat kritiko bilakaliteke. Beste tanto pare bat egin ezkero urdinentzat erreakzionatzeko betarik izango ezpalute behintzat partida joan lekiekeelako. Atzera Iturriagak. Olatzek luze eman egin dio pilota horri. Maitek bertan utzi du. Ierak ireki, Maitek bildu. Ezker orman sartu gainera. Ianak ere zabaldu, kontrakantxatik bildu Maitek. Eta gero Azpeitiarrak atzeratu. Bote txiki egin dio pilota horrek. Olatzi ez du Beberen Ulatearrak pilotarekiko distantzia behar bezala neurtu. Elkarren segidan bigarren Inarrosaldi luzea. Pilota horri jokoa atzean mantendu asmoz Oianak eta gero atzelariak lan eskerga egin eta jokaldirako aukerak zabaldu ostean, bien tartera pilota hori bildurik ederki lortu du gorrien 14garrena Iturriagak eta ez dute beste tantoren batean eskaz ezaketen etenaldia geroratu nahi izan, 7 tantoren aldea aski zabala da. Partida beste norabide batera eramaten ahalegintzeko oraintxe dutelarik une egokia Izeba Ilobek horren esperantzan urreratu dira aurkira partida honetan bigarren biderrez eta ikusiko dugu etenalditik bueltan tanto alde zabal eta nabarmentxo hau ekartzerik edo ekartzen asterik gutxienez asterik izaten duten, ekartzen asterik izaten duten Maitek eta Olatzek ez genuk esango bereziki gaizki ari dinerik defentsa lanean erruz dihardute, erruz eta serio, baina defentsan aritzeak ez du partida irabazteko biderik ematen, defentsatik erasora ere pasa behar izaten da sarritan. Horretarako zeure buruari aukerarik sortu bezean horrek esan nahiko bailuke eginiko tantoak aurkarien akatzen bidezkoak liratekeela, zenituzkeela eta tira. Ea bada. Suspertu daitezken, Maite eta Olatz. Gaztenaren eskuetan da pilota, oraintxe pasadio Iturriagari eta etenaldian ez ezik, etenaldian zehar ez ezik. Tantoa jokoan jarri aurretik ere une oro, vamos, vamos. Esaten aritu zaio Maite Olatzi. Iloba etxitu etzedin, partidan jarrai dezan eta orain ere sakeari eman erantzuna. Sabaira joan zaiola ikusirik, lasai esan dio. Berriz ere. Animo holi orain, posible badute, baina gauzak errotik aldatu beharko lituzkete horretarako. Eta erreakzio horrek albaitarinen etorri beharko luke. Gero berantegi izan ez da atzera. Sake bueltan Iturriagak luze. Atzera eta baita ezker orbana ere. Olatzek eraman bien tartera jerak. Eta ongi jaso du. Olatzek eta gero jeraren pilotaka ba
Bete-betean txapara joan da, 8 eta 15. Gorrien txapa ez din gusturago entzun behar izan dute orain. Musika tresnarik onenaren pareko soinurik goxoena ez diena bailitzan. Maitek eta Olatzek beste pilota bat atera eta gauzak aldatzen orain has daitezen ahaleginduko dira. Maitek saketik asmatu beharko luke horretarako. Eta atzean Oianari bizkarra erakutsi ere egin beharko lioke. Tarteka baldin bada ere Olatz Ruiz de Larramendik. Erdi-erdiko sakea. Oianak eraman eta pilota zabaleratu. Maitek atzera eta berriz ere iruterditik aurrera azkar asko. Atzera berriz ere eta areatzeago eta arearroago. Gero zabaldera Oianak. Oleaz sartu da Maite ez dio garrandia egirik eman orain areago sartu du ezkerparetan. Eta gaiztoago jarri, luze gero, irutik 4 eta 3 laurdenera Olatzek, Oianak eraman. Txokoan jokaldia Maitek, Jerak jaso, bolea zabalera Maitek. Atzeraka dator Jera, baina pilota eramatea lortu du. Eta gero urdinen jokaldiak eman die. Izte behio behi 9. Hortxe duzue. Olatzen Hormabiko dotorea azpi-azpitik egindakoa doi-doi txaparen gainean izan dena oso zentimetro gutxiren barruan eta aurkariek ikusi duzuen bezala eramaterik izan ez duten anoski. 9 eta 15 beraz, markagailuan. Atzera Olatzek. Ezker orman askorik sartu ezin. Ilustatu du toki bertxura. Horbe goztok eta baita Olatzek ere, bolea sartu da Maite. Hor tubust egin dute bi aurrelariek, baina tantoak jokoan jarraitzen du. Ez din sartu Maitek eta Olatzek ederki baliatu. Aukera, pilota atzean ipintzeko, Sotamanoz Maite ezkarparetatik ez din hurbilago. Zabaldu orain Jerak, Maitek eraman hanketara, Leitzarrak hanketara jokatu dion arren, eta hori kanpora joango da. Frontisetik kontrakantxaraino eta 10. lortu dute. Ruiz de Larramenditarrek, pixanaka batozkie gainera, tanto aldea oraindik bost antorena aski zabala izan arren. Lortu baitute jokoan apur bat suspertzea. Eta bide beretik jarraitu nahiko lukete hemendik aurrera ere. Ez dina ere sartu Maitek, oso arrozioan pilota eta horrek ezinezko bilakatu du Maiderentzat aire sartzea. Zabalen aita, bere gilotakoa Maitek, keinu ona veteranoak, gazteak bikain baliatua. Maitek jaitsi ezkerrez Jerak eraman. Mujitzak atzera. Ezkerrez atzelari lanetan diarduela jaso. Leitzarrak Zabalera orain eta berak jo beharko du. Kontrakantxatik iritsi da doi-doi. Ieian egarrez izan bada ere frontisera eta gero azpi-azpitik batetik zabaltzen hasi da Oiana eta ezin jaso oso tanto nekagarria izan da bereziki Jera Iturriagarentzat atzetik aurrera eta atzean zela txokotik Zabalera korrikaldei luze xamarra egin behar izan duelako eta gero Oiana jokaldi egiten hasi denean ere nik uste nekearen ordainak, nekearen zantzuak eragin
eragin duela pilota hori galtzea, partida hasieran izan baliz eta behar bada freskoago balego jokaldia behar bezala aterako zitzaiokeelako Azpeitiarrari. 11-14 eta 11-15 barka eta une kritikoa behar bada gorrientzat, lehen bailen eten beharko lukete Maiteren eta Olatzen bola da. Iturria gatzera, eman egin dio Leitzarra, gatzera dator Olatz, baina pixu handia zekarren pilotak eta 6. kuadro ingurutik ezin izan du nahiko zukeen bezala, behar bezala jaso, 5 eta 3 laurdenean zituen oinak eta atzetik aurrera joan behar izan duela eta pasada handitxa marrastin du Latztxo eman dio bere gorputzari eta eragile biak pilotaka da Arroaren onura eta Olatzi eraman beharrak sortutako nekeak eman diete saria Iturriagari eta Orbegozori 16 eta 11 eta gustura hartuko zuten berriz ere sakea Leitzarrak eta Azpeitiarrak. Maitek txokoan barrena luza jarri, Olatzek ez, Oianak jaso, Olatzek hau ere gainean jarri du, eta gero atzera Oianak. Luze. 5 erditik eraman Olatzek. Iturriagak atzera. Olatzek eman egin dio, 4 erditik 3 erdira. Bolea sartu da Maite. Atzetik aurrera egin du Oianak. Bertara jozazakela sumaturik eta ongi jaso du eta berriz ere harin mugitu da atze aldera joateko jaitsi Maitek, Oianak atzeratu eta herria sartuta pilotari indar rapur bat eman ere bai, are handiagoa eta are arroago izan da Olatzen Oianarenaren osteko pilotaka da eta berriz ere gauza bera egingo duela sumatu diogo Eulatearrari, hoi duen palankari ari baitzaio gaur etekin ateratzen partidetan ongi delari behintzat atera hoi dion legez Zabaletik oraingoan bildu bien tartera jaitsi Orbegozok Olatz preste egongo etzela barrundaturik jokaldia gero berak txokoan eta tanto Maitek iristeko aukerarik ez baitu izan 17 eta 11 pilotara iritsi da, kolpea tira ere egin dio baina altxatzeko modurik ez du izan Maitek, partida gogorra eta nekagarria izaten azken tantoak aski gogorrak izan dira ez behar bada partida hasierakoak bezalakoak, baina denek ere eginkizun bat eta bakarra izan ohi dute. Eta horiek beti dira neke eragile fineak eta ikuste dagoeneko partida hain aurreratua delarik nabarituak izango direla. Laurengan neke zantzuak, lauretan osoen dagoena aurpegierari begira behintzat jera dela uste dut edo hala ematen du behintzat. Eta beste hirurak daude unatuxeago, joxeago, baina 22. Bikote bietako batek egin artean ez diote laurek lan egiten jarraitzeari beldurrik eta segidan jarraituko dute. Bietako bat 22. iritsi artean ohi bezala profesionalak izaki pilotan. Aurreraino joan da atzetik orain Oiana eta jokaldia egiten hasi da, baina txaparen beheko ertzera joan zaio bete-betean pilota hori Azpeitiko atzelariari eta ezin 18. egin ezin tarterik gehiago zabaldu eta horrek arnasaldi latza emango zien urdina Isake ona Maitek, Oianak eraman
Hirutarditik Maitek ezkerrormatik atera, aski zaila izanagatik beretzat langintza hori pilotaka da asko sortu delako. Ezkerparetan ikusi ahal izan duzuen legez, berriz ere zenbait pauso, zenbait kuadro batzera egin behar izan du, bitik laura. Frontisardian pilota jaisteko, ongi jaitxia Oianak, berriz ere atzetik behar egitera behartu du Azpeitiarrak eulateko atzelaria, txapelketa honetan aurrelari lanetan ari dena, eta bien tartera jodako horretan Izebak Ilobari eskatu dio, zu egin dio Oiu, baina pilotarikiko tartea distantzia uste dut ez duela behar bezala neurtu hor potea jotzerako aurrera emana baitzuen pausoa Olatzek inertziez legez eta gero atzera etorri eta berez berantago eman beharreko pausoa emateko atzera egiteko ez dio tarterik eman. Pilota erabakiak oso segundo gutxiren buruan, oso denbora tarte laburrean hartu beharra bakarren edo eskatzen duen kirola delako azken tanto honek erakutsi digun moduan. 18 eta 12 lau tantora besterik ez, txapelketako 8. puntua eta lidertzaren sendotzea. Iturriagak eta Orbegozok 10 lukete ondoko puntua. Mujikak eta Ruiz de Larramendi, baina aurkariek tanto dezente egin dituzte eta garaipena lortuta ere ez dut uste laugarren postutik hirugarrenera egiteko moduan izango direnik, garaipena lortuta ere. Zabalean deja da lehen da Bizemaitek eta gero Zabalera luze pilota igortzea erabaki du. Txokoan barrena ez oso luze Oianak, Olatzek ekarri, kantxaren erdialdetik txokora efektu duen gurpildun jokaldi Aierak, bi paretari erantzun egin dio beste alako batekin, Zabalean jokaldi Aierak, iritsi egin da Olatz, atzera Oianak, baina askorik gozatu gabe, ezkerrorman nahita gaizto sartu du pilota Maitek, frontisardian utzi gero, baita Aierak ere, txoko alderago eta gero Maiteren jokaldia txapapera joan da, ez zuen bada horrek merezi, txapapean izatea, oso mugitua eta piloteatua izan da. Elkar xaxatzen ibili baitira lau pilotariak aurreko kuadroetan bereziki jostari, baina ezin Maitek tantorik amaitu 19 eta 12 eta garaipena gero eta gertuago 3 tantora baino ez Iturriaga Orbegozo bikotearentzat. Orbegozo jaitsi, Maitek eraman, Iturriagak atzera, bolea Maitek eman egin dio orain ere eta ezkerrorman sartu du. Txokoan jokaldi Aierak eta tanto etzen erraza, bolea baten ostekotik jokaldia egitea, asko sartu baita ezkerrorman, baina Aiera badakigu baliabide handiak dituen pilotaria dela, inor pilotari senez izatekotan bera dugula Maiterekin batera, behar bada inor gutxi etxikabe eta horrela gutxi du berriz ere edo zertarako gauza dela edo izan litekeela. Iturriagak 20 eta 12 ongi bideratu dute garaipena eta 8. puntua lanak amaitzea falta. Azken tanto bi horiek egitea falta. Iturriagak eta Orbegozok. Olatzek atzera, baina gehiegi arrotu du, behar baino gehiago. Goiko koltsoira, goiko lasteirara joan baitzaio pilota hori. 21 eta 12, hauxe izan da Olatzek galdu duen 3. pilota. Iturriagaren azken sakea izango da.
onakoa partida honetako azken sakea behintzat. Olatzek kolpea tira bai, jasotzerik ez ordea, amaitu da partida 22-12. Garaipena eta txapelketako 8. puntua eta horrek dakarren lidertza sendotzea lortu dute. Iturriagak eta Orbegozok lan handia eginda, aurkariek lan handia egin arazita, baina sufritzearen eta lan on handia, lan on asko egitearen poderioz, atera dute puntua aurrera, atera dute partida aurrera, eta horrek eman die saria, horrek eman die beraz lidertza, eta horrek eman die alaber txapelketa honetako 8. puntua. Iturriagari eta Orbegozori. Partida polita izan da, ezin esan liteke lehen ere. Partidaren lehen erdian zioa zela edo aipatu dut. Ongi aritu direla Maite eta Olatz, eta lana erruz eta gogotik egin arazi dietela aurkariei, eta horregatik gustura eta aski kontent behar dutela Izeba Ilobek. Lehiakor izan dira azken unera arte, 12an geratu dira, gaurkoan puntua ez zuten ezinbesteko, badakigu finalardietan txartel bat ziurtatu dutela, gaur galduta ere 4. postua galtzeko arriskurik ez dutelako izango, baina lehiakor izan dira, hortzak erakutsi dizkiete, zenbait unetan aurkariak estutu dituzte, eta lan ona egin izanagatik nik uste harro behar dutela Olatzek eta Maitek, eta horrek hemendik aurrerako lanetarako konfiantza emango diela pentsatzen dut. Amaitu dute eurek ligaxa, bihar Jerak eta Oianak azken partida Bergaran aurkari zuzenen kontra, sailkapenean atzetik jarraika dituzten bigarrenen, Maili Barrokalen eta Alejandra Perezen kontra, ikusteko izango da hori, eta bihar hori bezala zuzenean izango gara. Bergarako udal pilotalekuan biharko jaialdiak emango duena kontatzeko prest, baina horren aurretik gaurko lanak amaitu behar ditugu. Horretarako lehenik partidak zenbakidan utzitako errepasatuko dugu, eta gero joko dugu elkarrezketasetera pilotariek zer dioten entzutera. Estatistikak errepasa ditzagun esan bezala lehenik, Jerak tanto sorta handia egin du, bina atzean eta sakez, eta beste bana biparetaz moztuta, sortearen laguntzaz eta dejadaz, eta pilota bakarra galdu du, oso zenbaki onak dira, bestela ere erakusten dituenetatik oso gertukoak, eta gaur aipatzekoak dira zinez, bere zorroztasuna eta eraginkortasun aurrealdean pilota bakarra galtzeak, zorroz aritzeaz gainera, bere sendotasunaren adierazgarritasuna ere eman baitu garbiki aditzera. Oianak lautanto egin ditu, bana hausaz, airez, dejadaz eta atzean, eta egindako beste pilota galdu ditu, lau alegia. Eta aurkariei dagokienez, Maitek ez du tanto askorik egin, bi besterik ez, bata atzean, bestea airez, eta pilota bi galdu ditu, baina lan zikin asko egin du, eta aurkariei aurrealdean lanak eman dizkie, batera eta bestera mugiarazi baititu aukera izan duenetan, baiera eta baita atzetik aurrera etortzera behartuz Oiana bera ere, eta Olatzek ere. Ilobak beste egin ditu, tanto bi bata jaitsita eta bestea biparetaz, eta 3 pilota galdu ditu. Atzean eman ere egin dio zenbaitunetan, baina amaiera aldera pilotaren bat edo beste ere galdu du, eta galdutakoekin eta galdutako ez gain gorriek erakutsitako sendotasunarekin ez duten oski 22-era iristerik lortu. Azken emaitza 22 eta 12koa izan da. Jera Iturriagaren eta Oiana Orbegozorren alde, hori guztia 43 minutuan eta 43 minutu eta 40 segundoan gertatu da. Partida alaia eta ikusteko gozagarria izan dela, eta emaitzak erakutsitzen duena edo emaitzak iradoki dezakeena baino gogorragoa izan dela jokoari eta kantxan erakutsi dutenari dagokionez behintzat, eta nik uste laurak gustura izango direla, garaileak puntuagatik eta lidertza sendotu izanagatik batetik, eta
aurkariak, galdu dutenak, maila ona eman, lehiak horri izan daitezkeela beste behin ere frogatu eta datorren astera begira horrek pentsatzen dut, ausua emango ziela Izeba Ilobei eta ea gaurko garaipenarekin aurrerako bidea zer nolakoa duten eta finalerdietan zer erakusten duten Maitek eta Olatze batetik, baina baita bihar ligaxka amaituko duten Gerak eta Oianak ere, eta hau esan da, goaz pixkanaka geure komentario postutik elkarrezkotasetera bigarren partida honetan aritu diren lau pilotarien hitzak entzun behar ditugu eta hoi bezala emanaldiari amaiera eman baino lehen. Bueno, neska gaipatu dut, 22 eta 12koa izan da azken emaitza, baina markagailuak erakus dezakeena baino gogorragoa izan da, lan egin arrazi dizuete, eta zenbaitunetan gorriak pasa ere egin behar izan dituzue. Bai, egesan partiduko zati baten agintzen ibili die, ez? Eta gu defentsa lanen. Sentsazioak guk ezkinu zen osonak, eskun ez zitzaiun pelota nahi bezala sartzen, pixkat inkomodo partidu guztintzear, baina, bueno, lakotan egin behar da lanen, eta alare puntuatea balin badu, seinale ona izanen da. Aurrean saiatu zara jokoan hasten eta lortu duzu helburua, partidaren bigarren zatian zerbait zeure jokoa pixka bat izali bada ere euren susperraldiaren ondorioz, baina lan hona egin duzu aurrean eta hoi bezala gaur ere oldarkorra aritu zara. Bai, saiatzen hitzen, baino egida sentsazioa zela indarrez baneola jokatzeko, baino eskur ez itziela behar bezala sartzen, ez? Bizkoat hori eskun gozaka itzibil naizela, eta nahi nitxun sentsazioakin ez, baina, bueno, azkenen puntue lortuta bapozik. Eta Maite aurrean izateak ere ez du laguntza handiegirik ematen, jokaldiak egitera berez ari baita joaten azken partidauetan nabarmenago. Bai, gero, bueno, ongin hasten du binarte, Nolatzek dauken golpekin tarte baten agintzen ibili da, hoian oso atzetik, nahi erdi pasa, eta Maitek ere hor oso ongin hasten du boleakin, ez? Orduan, bueno, beraiena biek jokatzen duenen, bikote ona egiten duela erakutsi du gaurre. Eta Oiana jera gaipatu du, baina atzean epelak eman dizkio, hoi bezala Olatzek eguna baldin badu berezko joera hori duelako eulatearrak, baina zu ere etzarak ikildu eta zenbaitunetan atzean nagusi ere izan zara. Bai, bueno, nik uste asera partien gehiago, ez? Gozatzen nula, geho ez hainbeste, beak geixo gozatzen hasia eta atzegotik ibili naiz, baina, bueno, aldura pixka eman da Maite pasa, eta geho berriz, bueno, pixkatu entzete bazartu eta lan esaituta. Eta horrek ero aukera eman dizue, jokaldiak egiteko ere. Sake bueltan Larri Olatzek jarrizkero jerak aukera izan duelako eskura. Bai, bina artea botatako itan dudare egite zuen da, naiz eta ekarri aukera izitezan da, bueno, hortan geixo aprobetxatu eta bukera arte hola egin da. Sailkapenean 8. puntua izan duzue gaurkoa, lider jarraituko duzue, baina biharko partida aurkari zuzen batzuen kontra, bigarren dira Maili eta Alejandra, lanak emango dizkizuete eta behar bada aurrera begirako ere, erreferentzia garrantzitsua izan lideke. Bai, desberdina izangoa seguru eta Maili etxien da gaina ikustea nola da bilen, haintzen kantxan erdi etorrita eta Alejandrak oso ondo laguntzen nahi zaio. Eta, bueno, nire aldetik defentsan pixkat hobeto esibili horket hauen kontra. Bihar ere gogotik lan egitera joango zarete, horretara behartuko zaituztate, baina zuek ere lanari ez diozue bat ere beldurrik izango. Ez, gaur betzela, lan esaituko du eta, bueno, zaite dugu alde guzti jengo du. Ea bada bihar bergaran zer gertatzen den, eskerrik asko neskak eta bihar arte. Hauexek, garaien hitzak eta badatoz lan handia egin baina irabazterik izan ez dutenak ere, Maite Ruiz Larramendi Mujika eta Olatz Ruiz Larramendi. Hemen ditugu galtzaileak. Lan asko egin arazi diezuen eskak, aurretik joateko aukerarik izan ez duzue, izan duzuenean ere, hortxe izan duzue susperralditxoa, aukera ere bai, aurretik jartzeko, baina bukaerarako berriz zitzalizadete eta eurak etorri diratzetik aurrera gora. Sí, así son los partidos. Al final, pues bueno, estábamos ahí con ganas de jugar y de hacer. Cuando cogen un poco de
de ventaja a ellas, pues al final es difícil el remontar y bueno, nos hemos puesto ahí otra vez un poquito más cerca y luego otra vez a la primera que fallamos, pues bueno, cogen ellas otra vez esa ventaja y es difícil, ¿no? Cuando vas por detrás quieres hacer las cosas pero no salen y ellas sí, nosotras hemos hecho pues algún malentendido y pues al final son como errores, ellas no cometen ningún error, como quien dice, y pues bueno, se han llevado el punto. Biek aipatu digute Maite deseroso ibili direla eta arrotzerik izan ez dutela edo behintzat nahi bezala jokatzerik izan ez dutela, pilota ez zitzaielako ondo eskuan sartzen, hori aprobetxatu duzu eta olatzek eman egin dio pilotari eta zuk ere tanto batzuk gugatu dituzu. Sí, teníamos que mover, intentar ahí hacer algo porque también sabemos buscar los huecos y atacar. Olatz al principio yo creo que no gozaba tanto y luego la verdad pues que ha puesto la pelota muy bien, que ya les hemos pillado un poquito a los pies o les hemos movido mejor y también hemos hecho una atacada nosotras. Entonces bueno, cosas bien y cosas mal y a seguir para adelante. Eta gaur ere erakutsi duzu, aurrean aurkari deserosoa izan zaitezkeela eta pixkanaka gora doala zeure aurrealdeko konfiantza hori. Sí, es eso, ¿no? En cada partido pues intentar buscar cosas y pues bueno, a veces igual más precipitada o porque ves que quieres hacer y pues bueno, pues cometes más esos pequeños fallos que hay que ir afinando y bueno, de aquí para adelante pues si queremos en esa semifinal pues hay que cometer muy pocos errores y para poder conseguir sacarla adelante, así que bueno, poquito a poco esas cosas que intentamos ahí hacer pues que sean a mejor. Eta Olatz zenbaitunetan bizkarra erakutsi diozu Oianari, baina ark ere pelak eman dizkio eta pilota askotan baztertu dizu. Bai, hasieran deseroso negon baita ere, zitzaian pilota askoan ongi sartzen, ez nintzen ez da frontoian ongi jartzen, eta hasieran pixkat kostatu zait, eta nik uste joan zaizkigula pixkat, eta gero baina alderaz, hobe jarren zaila pilotan, ongi sartzen zitzaien, eta asko atzaiatu jo toian egin, baina denak eramaten zituen. Eta, bueno, gero ez genuen aprobetxatzen, o beraiek deneta pilota guztitara zeuden, eta azkenean tantoa beraientzat. Halere, lehiakorrak izan zarete eta bikote gisa ondo funtzionatu duzu, azken asteotan erakutsi duzuenari jarraipena emateko, eta horrek aurrera begira konfiantza emango dizuela, pentsatzen duen eskak? Bai, nik uste defentsa lanetan oso ongi gabiltzala, bien artean ongi moldatzen gara, eta gaur malentendu batzuk ditugu hor, baina bestela defentsa lanetan ongi gabiltza. Hori konpondu beharko duzu aurrera begira, laugarren izango zarete, hirugarren postua lortzeko aukerarik gabe, baina finalerdia datoz datorren astean, eta horre tokatzen zaizuena, aurkari zaila izango da, eta Maitek esandakoa berriz ere ekarriko dut izpidera, hor gakoa akats gutxi egitea izango da. Bai, ez, orain ja liga bukatu dugu, eta orain zeroz hasi behar gara, eta guztia matera semifinal hortan, eta horri ez dago aitzakirik, eta partidu batera galdu, o irabazi finalera joateko, hasi que dena ematera. Aste bete pasatxoko tarte hau atsedenerako ere ondo etorriko zaizue. Bai, orain entrenatzera, eta fallo horieko betzera. Ea bada, behar bezala errekuperatzen zareten, entrenamenduak ere ondo doazen, eta gaur bezala lehiakorrak zareten datorren asteko finalerdian ere. Eskerrik asko neskak, altxaburua, eta datorren astera arte. Eskerrik asko. Hauexek galtzaien izak ere, eta bagatoz geu oraingoan aurrez pilotariek hartu duten lekura emankizunari amaiera ematera, partida eder bi ikusi ditugu. Oiartzungo Madalen Soro pilotaleku dotore honetan, promozio mailakoak ezkaitu behar bada askorik asebete, eta bigarren honetan gauza polit gehiago, eta joko alai eta eder gehiago ikusi dugu, eta aurrez zainbatetan aipatu dugun bezala, 22 eta 12koa izanarren azken emaitza zarago jokoz eta bestela ere, grazia handiagoko partida izan da, eta alai joko dutakoa, eta lauren aldetik lan handi eta ona egindakoa, eta horregatik nik uste bertara etorri diren zaleak gustura joango zirela etxera, eta zeuek ere etxetik YouTube kanaletik zuzenean gustura jarraituko zenutela bertako partida nagusia, eta gaurkoa kenduta Ligaxkari partida bi, jaialdi bi falta zaizkio, 3 partida lehen mailan eta bakarra
promozio mailan, bigarren mailan, eta txapelketak, maila nagusiko txapelketak bihar izango du segida, promoziokoak atxeden hartuko baitu etzi eguerdira arte, eta bihar Bergaran arratsaldeko 5:30 hasita Bergarako udal pilotaleku dotorean izango gara, lehen mailako txapelketari dagozkion partida birekin, batetik finalerdietara 3. postuan sailkatuta dauden Oskozek eta Arrastiak sailkapenaren beheko zuloan azken postuan diren Natale Aranbururen eta Ane Mendibururen kontra jokatuko dute. Anek eta Natalek ez dute aurrera egiteko aukerarik izango, baina ligaxka behar bezala bukatzeak eta maila ona emanez akitzeak ere zer esana izan dezake, eta sentsazio onak emateko helburua izango dute bihar Bergaran, eta Oskozek eta Arrastiak puntua lortu eta konfiantzaz gainezka iritsi nahiko dute datorren asteko finalerdi erabaki horretara, eta alde horretatik partida polita izan litekeela uste dugu, eta ondotik aurrez elkarrizketetan Jerari eta Oianari aipatu diedan bezala, partida garrantzitsua izango da, zinez gurutzak eta garrantzizko izan litekeena finalera begira akaso, lehen bi sailkatuek ekidingo luketelako elkarren kontrako neurketa finalerdian, eta balizko final batean hortaz ikus genezake biharko bigarren partida ere liderren eta bigarren daudenen artean, Iturriaga eta Orbegozo batetik gaurko partida nagusiko garaileak eta Barrokal eta Perez bestetik, bigarren postuan direnak 7 punturekin, batzuk 8rekin besteak, berdinketa izan liteke puntutan, eta hori gertatuko balitz aberaxak hautsiko luke berdinketa bihar, baina etzi beran Naroa Agirreren eta Marta Gomezen kontra Barrokalek eta Perezek jokatu beharko dutenez balukete, 9. puntua lortu eta sailkapenean orain lider diren, matematikoki lider diren Iturriaga eta Orbegozo gainditzeko, beraz gauzak zabalik, badakigu 3. eta 4. postuan zebikote izango diren, Oskoz eta Arrastia eta Ruize Larramendi Mujika eta Ruize Larramendi mugitu gabe, baina saltsa nagusia eta pilpilik handiena lehen 2 postuak erabakitzeko dago, eta horiek biharretziko partidetan erabakiko dira, Bergaran batetik eta beran bestetik. Plazarro duzue beraz, bihar ondorengo hitzordua, lehen mailako partida eder birekin, arratsaldeko 5:30 aurrera, Bergarako munizipalean, Bergarako udal pilotalekuan. Plazarro duzue esan bezala, bihar arratsaldera arte. Ondo izan eta Gabon Oiartzundik.